Aurtengo martxoaren 8a emakumeen nazioarteko eguna oso gertu dago eta horrezegatik egun esanguratsu horren inguruan prestatu dugun kanpaina azaltzera gatoz. Bueno, lehenik eta behin, azpimarratu nahiko nuke, martxoaren 8an protagonismo osoa mugimendu feministari eman nahi diogula. Erakunde bezala, horrela, jokatu dugu historikoki. Guk gure kanpaina aurkezten dugu, martxoaren 8aren inguruan, baina gero martxoak 8an, egun berean, mugimendu feministari eman diogu beti protagonismo osoa. Bueno, kanpaina hau aurkezten dugu berdintasunarentzako kritikoa eta oso garrantzitsua den une batean. Batetik, ikusi dugunez, feminismoa eta berdintasunari esker, aurrera pausoak egin dira, urteetan aurrera egin dugu, hori onartzen da, baina bestetik emandako pausoei erantzunez, badago halako kontrako erreakzio bat gizarteko zenbait sektoretan, hainbat diskurtzotan islatzen hasi dena. Emakumeen eskubideen aurkako eraso zuzenen testigu izaten ari gara azken aldian, eta arriskutsua eta oso larria deritzugu egoera honen aurrean, martxoaren 8an kalera irtetea hainbeste lanaren ondorioz lortutako eskubide hauek defendatzeko modu bat dala uste dugu. Beraz, lehenik eta behin, azpimarratu edo aipatu nahi genuen bat egiten dugula martxoaren 8erako mugimendu feministak egindako aldarrikapenekin. Pertsonen bizitza erdian jartzea, zaintza lanen errekonozimendua, lan horiek erantzukizunez banatzea, eta emakumeen autonomi ekonomikoa sustatzea. Aldarrikapen horiek guztiak berdintasunerako 7. planean jasota daude eta horietan lanean dihardugu. Martxoak 8an, pasadan urtean bezala, emakumeen alduntze kolektiboaren argazki bat ataratzeko aukera dugu. Era guztietako emakumeak mundu osoan baturik gure eskubideak defendatzeko. Eta hain zuzen, aurtengo kanpainan indarra jarri nahi izan dugu emakumeen alduntzean eta haien eskubideetan. Beijineko nazioarteko konferentziatik emakumeen alduntzea gakotzat hartu da berdintasun politiketan. Emakumeen alduntzerik gabe ez dago berdintasunik eta ez dago garapen iraunkorrik. Kanpaina honetan, 2030 garapen iraunkorrerako helburuen 5. xedea gogoratzen dugu. Emakume eta nesken alduntzea eta genero berdintasuna. Kanpaina emakume eta nesken alduntzea eta genero berdintasuna gabe, kanpaina emakume eta neskek beraien etorkizuna genero mugarik gabe, modu aske batean eta berdintasunean aukeratzeko eskubidean oinarritzen da. Ikusten dugunez, lau neska gazte dira kanpainaren protagonistak eta erabakitzen dudana izango naz lelopean, jendarteari galdetzen diote prest dagoen beraien eskubideak bermatzeko. Neskak, historian zehar, erreferenteak izan diren emakumeen irudiekin batera agertzen dira. Hala nola, Marie Curie zientzilaria, Clara Campoamor, idazle eta politikoa, Frida Kahlo, margolaria, eta Maria Antonia Uzkudun, txikitatean eta erraketista. Hauek izan dira, euren aukeraketak, baina hauetaz gain, berdintasunaren bidean aurrekariak izan ziren emakumei omenaldia egin nahi izan diegu, erreferenteak izatearen beharra azpimarratuz. Bakoitzak gure erreferente propioak ditugu, batzuk ezagunak, besteak anonimoak, baina errekonozimendurako une egokia iruditzen zaigu. Uste dugu, neska askok, beraien alduntzerako pausoak eman dituztela, prest daudela, inoiz baino kontzienteagoak direla beraien eskubidez eta jendarteak beraien eskakizunei erantzun behar die.